Tipitapa, Andoain ez da entzuten, Tipitapa, Barkatu! Aseri dantzan taldea! Barkatu! Segi! Zertxe berdea! Info batzuk erori dira! Tipitapa! Juanda beratzera! Baina etorri zaizkigu! Tipitapa! Tipitapa! Eutxi neskamutia! Andapa, balago, baina engituko dugu! Tipitapa! Aurrena furgoneta, gero lekukoa eta gero beste korrikariak. Segurtasunagatik mesedez furgoneta, lekukoa eta gero beste guztiak. Tipitapa! Egin dezagun, euskararen aldeko olandu bat! Bat, bi eta hiru! Ezer, furgonetan lekukoa eta gero gainontzeko guztiak. Hor pankartara ematen ari diren horiek ikaia ez merito uste. Hori da hori, kilometro pila izan ari zaretara. Hau palzuek! Tipitapa! Segako bide bertu dut Apa sega! Tipitapa! Tributo aktivista, multotzaren ilusionista, bidea gara zerribiko da. Mesedez, entzun horrak, segurtasunagatik aurrena furgoneta, gero lekukoa, gero pankarta eta hartzen dira neurtzeko guztia. Otxanak ez, mesedekoak izan dugu gaur. Tipitapa! Apartado zonea eta Andoain! Euskal Herria korrika. Horita zora horiak korrikatu zen irudia. Planta, ezade, itxaso handikat egiten ari dira. Tipitapa! Euskal Herria korrika. Euskal Herria korrika.
Gaztetxoak, mesedez pankartaren atzera. Furgoneta, lekukoa, pankarta eta gero gainontzeko guztia. Ara ze guapo dugun aiurrikoa. Aiurriko Joni, buruan gastoka baratzita. Tipita ba. Tipita ba. Atoiko emakume taldeak hartu lekukoa. Tipita ba. Furgoneta, lekukoa eta gero gainontzekoa. Gogoratu furgoneta, lekukoa, pankarta eta gero gainontzeko guztia. Ana Karrere, Antoiko alkatea lekuko hartu eta irri bertxu. Hau ez duzu hartuko ona. Korrikako lekuko ematea, ez baita hori makala. Tipita ba. Segurtasun neurriak. Furgoneta, lekukoa, pankarta eta neko.
tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Ciclismo eskola, pelota eskola, leit, izan euskaduna, batak besteari, lekukoa eramaten. Tipitapa, tipitapa, korrika. Venga, animo guztiok, atera euskararen bidera, atera euskararen bidera. Ez erritu bazterrea, bat egin euskararekin. Tipitapa, tipitapa. Oye, tarra, tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Horrela izaren ekaramola lekukoa. Auto txikia zientu euskaltzaleak direlako. Aupa andoiko neska mutiko dena. Aupa andoi. Aupa guakangora. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Aupa egin dezagun. Olatu errando iban. Aikako langile guztientzat. Txalo txaparra da. Bat bika iru. Aikako langile neka ezin oientzat. Maitasunez, ilusioz, gogoz egiten dutelako lan. Tipitapa, tipitapa. Euskaldunkoak elantzen ditugu. Euskaldun futbol taldeko kideak. Euskaldun futbol taldeko leku bekaria goramentxai. Aupa, aupa euskaldun futbol taldea. Tipitapa, tipitapa. Hortxe efektu naranja bagoiek, venga, atera bidera. Tipitapa, tipitapa. Nola ikusten ze prestakuntza duten euskaldunako hauek, hoi baizan zoia. Kasmatu dute bai hauen ongarri. Aupa neska, zuentzat ez dago aldaparik. Aupa, euskalduna, emakumeen futbol taldean, hor lehioen duden gutxi horiek. Aupa! Tipitapa, tipitapa. Eta ligatu gana gizartatik. Ea burutxeramatik, Tolosatik, Ibarratik, Anoeta, Irura. Amasa bilabonatik, Turki landuna. Aupa! Urki taldekoak ere ditugu. Lekukoa, arro eramanen, arro zeko gaita. Aupa, arroai! Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Desmadratuko joan behar duen, furgoneta, lekukoa, pankarta, eta gero, beste guztiak. Otxatak entzen, baina esateko armaien. Furgoneta, lekukoa, pankarta, eta gero, beste guztiak. Urki bateko eta eramaten lekukoa. Gauk eta konpertzeko izango duzuen. Bizitzan edo bitan pasatzen dira bakoa. Andoain ere, euskararen alde. Andoain ere, euskararen alde. Andoain ere, euskararen alde. Ezker abentzaleko kideak ere bideratzen abia. Izterpu txiki baten dago. Estropuntze ditu hautsa baten. Baina aurrera egingo dugu euskararen bidean eroriko gara behin eta betri. Baina altxatu eta aurrera jarraituko dugu. Aurrera
euskararen bidea, aldapak izango dira, baina lehen zo ditugu, eroriko gara eta txatuko gara euskararen alde. Tipita ba? Ez da entzuten, tipita ba? Tipita ba? Eta orain, Uria Zagara ezkartiak hartu du lekukoa. Haupa zuen, bi esker, ezkera euskararen bidera, ekartzeko egiten duzuen lana. Tipita ba? Gogoratu mesedez, segurtasun neurrietatik, furgonetan, lekukoa, pankarta eta gero galatzeko. Uria Zagara, Uria Zagarako txikitxoek dirabe, lekukoa. Mesedez, gogoratu, furgonetan, lekukoa, pankarta eta gero galatzeko. Tipita ba? Ande! Tipita ba? Andoain ere korrikaren alde! Txalo beroa! Haikatuko langile guztientzat! Ikastolako batzordea ere mena! Txalo beroa ikastolako batzordeari! Hasta ilusio zerrepresentzio herri batxuko gautik! Esku, zerren handaz! Holan egiten baina korrika, gauzionanean! Baitasunez, gainkinean, bankuzari bagarri! Tipita ba! Andoani ez da entzuten, Horreleko langileak ere bidera atera dira. Tipita ba? Oan garrantzitsu bat eman behar dizuegu, Martin Ugalde Kulturparkean furgoneta ez da barura sartuko, beraz zuek korrika jarraituko duzuek, baina ez furgonetari jarraitu. Martin Ugalde Kulturparkean ez jarraitu furgonetari, zuek jarraitu zuen bidea, jakingo duzuen nola egin bidea, furgonetak beste bide bat hartuko du. Tipita ba? Kontuz hor, atzeatu mesedez, Euskarak bidean sekul ez dugu atzera egin behar, baina gaur gala beharrez, kentu dugu puntu batean. Bitartean, Andoain berrek entzun bezatea, tipita ba? Tipita ba? Lasaieko ikasleak bideka atera dira. Mesedez, errespetatu. Atzera, mesedez, furgoneta, lekukoa, pankarta eta gero. Kontu zutxik artean, mesedez. Tipita ba! Lasaieko ikasleak, hementxe. Tipita ba?
Oroituz elkarteko gileak hemen ditugu. 36. urtean, zoritxarrez, desagertu ziren, hoien guztien senideak dira, zegoakie hementik, txalo bero bat egin duzuen lanagatik, txalo bero bat oroituz elkarteari. Nondik endozen jakin dezagun, nora goazen, garbi izan dezagun. Aupa Miren! Aupa Miren! Tipitapa! Mesedez, gogoratu, furgoneta, lekukoa, pankarta eta gero besteak. Lasaieko langileek hartu dute orain lekukoa. Lasaieko langileak hemen ditugu. Ilusioz, pozik, lekukoa eramaten arro, hori, arro egoteko moduko amaita. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Lasaieko langileak lekuko hartuta. Animo! Egin dezagun jautzi euskararen alde. Bat, bi, eta hiru! Berri. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa. Horrenbesterainoko euskararen aldea. Errekalkabitu ez dena bide bazterrak ere okupatu ditugu. Aupa, oi! Tipitapa. Tipitapa. Herriako langileek hartu dute lekukoa. Ez dugu hartu dena erreziak ere. Zuenezko barraipena egiten duela. Korrikaren egunko albisteak izbidea joa. Aurkitu ditzakezue berriaren azarian. Tokiko komunikabideak ere. Baiurri, Atariak, Amaikak, eta Zortzikak adat. Tipitapa. Aupa Bertiako langileak, hortxe ikusten dugu Martxelo Otamendi ere. Txalo bero bat Martxelo erentzako. Aupa zu, biba zu Martxelo. Gora berria eta berria zaran. Biba gure eta gutaren. Gogoratu, Azigurrare Kulturparkean ez dela furgonetan sartuko. Tipitapa. Arroa.
Tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, korrika! Y ahí va. ¡Vamos! Kendu va. Kendu. A ver, no se hacen ahí, ilusionistak, korrikazaleak, oio egin ezagun txala beroa! Tipi-tapa, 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 orain txala beroan, furgonetan, kilometro eta kilometro askotan, korrika, idatzen ari diren guzti horiek, hau bat furgoneteroa! Txalo beroan, peitoak salduz aurretik usatzen diren guzti horiek, peitonetako entzat! Tipita-tipita-ba! Hau batza, eleante! Tipita-tipita-ba! Herriz-herri egin dugu, Lizartzatik Antainako bidea. Herriz-herri tantantanta, oratu errandoien osatu dugu. Haupa zuen, haupa korrika! Ezinauten espezialista, liburuko aktivista, mundotzaren ilusionista. Tipita-pa,